Trebatu programa oso proiektu interesgarria da. Gipuzkoako Foru Aldundiak jarri du martxan lurraldeko lehen sektorean belaunaldien arteko erreleboa indartzeko. Pertsona ekintzaileak eta ixteko zorian dauden ustiategiak elkarrekin harremanetan jartzen ditu. Gipuzkoako 7 landetxek eta baserrik eman dute izena ekimenean. Gizartea asko aldatu da, sektorea asko aldatu da, sektoreko jendea asko aldatu da, belaunaldi aldaketa gertatzen ari dira, gurasoen pentsakera, lan egiteko modua eta seme-alabenak eta desberdina dira. Kontua ez da dirua bakarrik ematea belaunaldi aldaketa horri baizik eta tresna berriak ere ematea, ez? Hobeto egokituko diren tresnak diseinatzea. Baserritar misto profesionalana, gaztene proiektua ere, programa ere berritu beharra dago, eta trebatu ere da proiektu eta programa berritzaile bat, eta uste duguna hobeto egokitzen dela belaunaldien berrien beharretara. Produktuak zuzenean saltzen dituzte euren baserrian, azoketan eta saltoki handietan. Haziak eta mintegi landareak ere saltzen dituzte. Bolubarrin 3 belaunaldi aritu dira lanean orain arte, baina profesionaltasuna duela 30 urte erdietsi zuten lehen berotegiekin. Andoni, Iñaki eta Gurtzanen eba-arrebak dira, eta azken 3 urteetan, 3 artean atera dute aurrera baserria, Andonik azaldu digun bezala. Bolubarriko historia da, 100 urtekoa gutxi gora bera, Aitzitzatik da gero Aitza. Ni ezautu naben hemen Bolubarrin, 2 pare hiri da behiak eta oiuak eta gero juten ginen azokara saltzera. Gero Inazio Aitak jarri zaben inbernadero 2 hemen garen lekuan, eta gu poliki horren ondorioz indu inbernaderoak luzetu eta gehiago jarri. Da oinarte aiegu galata. Orain, Olabarrian eba-arreben erretiro ondo merezia dator. Eta Igorrek, trebaturi esker, urte luzez egindako lan handiari jarraipena emango dio. Hemen gu 40 urteak goiaz lanian da Aitza ama gu da oin errez ez da 2 urtetan ikastolotan da egon da ariketak eta egin da hau aurrera eramatia. Orduan, gure laguntasuna, zieroko laguntasuna eukiko dabe, hori dudaik ez euki, porque guga lehenengo intereseuak, hau ez goitxi bera zertzia, apaltzia. Bolubarrin 5 hektarea lantzen dituzte berotegietan eta beste 10 hektarea gehiago aire zabalean. 9 lanpostu dira guztira. Andoni eta bere eba-arrebak baserritar peto-petoak dira, horrela bakarrik uler daiteke nekazaritza eredu hau. Bezeroak ia urte osoan asetzeko, tarteka lantzen dituzten naritzosto urazak erakutsi dizkigu Andonik. Alegintzega dana baratzeko gauzak eukitzia urte guztian, neiz da batzutan ez, baina bai leike zikutia egon, baina jentia gustatzeako eukitia urte guztian danetik. Oso nekeza da, baina alegintzega eta erak onartzen dabe hori. Urteetan zehar ustiategi asko bisitatu dituzte eta esperientzia hoietan ideia batzuk berregokitu dituzte. Esaterako, eskaroletarako txanoak. Egunetik egunera, Igor gero eta erosoago mugitzen da ustiategian. Maixu handiak ditu, eta egunero erakusten dizkioten gakoak funtsezkoak dira ustiategiaren errentagarritasun eta funtzionaltasunerako. Adibidez, hazitegiak astero berritzen ditu landareen ekoizpenean goraberarik ez izateko. Hemen dakaguna da plantela, roble letxuga eta letxuga normala, fase desberdinetan. Hemen dare plantatzeko da zenak, isaia unditxuta da zenak,
eta han pixkat gaztetxua badianak ja itxen doia zela. Eta honek erabiltzen ditu guk gure tuneletan plantatzeko eta jendearen kontsumoan dako. Datozen 2 urteetan garatzekoa den proiektu bati esker, Igorrek bira eman dio bere lan bizitzari. Naroian urte batzuk aldaketa bat bilatzen, edo behintzat beste lan postu bat, igual organizazioaren barruan, edo beste kooperatiba batetan. Eta aukera iritsi zan, eta pentsatze jaten aukera ona zala, oso proiektu politxa, eta ilusio handiarekin, egia esan da. Kanpoti datorren batentzako ni bezala, dana oso berria eta ilusio handiz eta ikasten. Gero ere bai, Bolubarri da enpresa txiki bat, esan dezagun, eta enpresa alde hori ere oso politxa da. Nik gustora nago, lankideekin eta jabegoarekin, eta hori, egunero ilusioz eta ikasten, gauza berriak ikasten. Trebatu programa ez da mugatzen jabeak eta ekintzaileak harremanetan jartzera, prestakuntzari ere garrantzi handia ematen dio. Gainera, Olabarrian Eba-Arreben nerabateko lankidetza du. Trebatu proiektuaren barruan badago alde bat fraizoron egiten dena, formakuntza da, landan egiten den lanaren arabera, eta bebai administratiboki enpresa bat nola eramaten den, eta niretzat hori oso garrantzitsua da, ilusio handiz hartzen dugu proiektu bat, baina behar dena proiektu hori aurrera ateratzea eta ondo irtetzea. Jabegoak eta ematen dizkigun formakuntza edo kontseiluak eta niretzat indispensable. Oso garrantzitsua dira, beraiek badakiten nola landatzen duten, beraiek daukaten instalazioetan, eta hortarako nik uste hori nahita nahiezkoa da. Eta guk eskertuak eta, en fin, oso pozik. 2 urte barru baserri honetara itzultzen garenean, Igor izango dugu ziur aski ustiategiaren titularra. Argazki garrantzitsuena da, datorren, urrengo 2 urtetan egingo dena, ez? Azken finean guk behar deguna da, esplotazio bat ondo joan dena, 40 urtetan, beste inbeste urte ere irauteko, ez? Nik uste dut pazientzia eta lana egin behar degula, eta gauzak ondo egin behar dira, poliki, baina bagoiaz aurrera, jabegoak eta guk badaukagu gauzak oso argi, eta gure intentzioa oso garbia da, baina, lana egin behar da, eta urrengo datorren 2 urtetan, nola egoten gazen. Trebatu, Gipuzkoako lehen sektorea gaztetzeko tresna da. Ziur gaude gazte askok izena emango dutela programa honetan. Arabako lehen sektoreak beste 17 gazte batu ditu aurten, eta Foru Aldundiak merezi duen garrantzia eman nahi izan dio egitate horri. Biharkoak jardunaldian, kide berriak eta sektoreko eragileak bildu ziren, eta Arabako Aldun Nagusiarekin eta Nekazaritza Diputatuarekin batera izan ziren bertan. Gazte hoiek Arabako nekazaritzaren eta abeltzaintzaren jarraipena ziurtatu egiten dute. Bestalde, Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailak, ASIK, Foru Aldundiek eta Euskadiko baso sektoreak indarrak batu dituzte komunikazio kanpaina bat bultzatzeko. Gure basoak modu jasangarrian kudeatzearen garrantziaz kontzientziatzea da helburua. Izan ere, garrantzitsua da basoak abandonatuta ez egotea, baso ekonomia zirkularra sustatzea eta petrolioaren deribatuekiko mendekotasuna txikiagotzen duten produktuak garatzea.
Aretxabaletako Zaloina aurrekoa baserrian, Ibai Alberdik gurasoen lekukoa hartu du, eta aurten Gipuzkoako Foru Aldundiak Iturrarango parketxean antolatu duen ekitaldian nekazari gaztea diploma jaso du. Lehen sektorean jardun nahi duten gaztei laguntza ematen die Gaztenekek. Programa lagunbarria da gaztiondako, naiz da estan bizitza salbaukozkon programa bat, baina hori ez, garrantzitsu da olako programa bat eukitxie, bertatik bizitzen ekintxeko ero, inbertsio asko inbidielako, ez, hasieran, ganau erosketa, instalakuntzak eta olako programa bat ondo etorten da, diru kantitate handi horrei aurre itxeko. Ibairekin Aretxabaleta eta Oñati arteko mugan geratu gara. 800 metroko altueran, ganadua aske bazkatzen da paisaia zoragarri batean. Ontxe bertan kokatzen ga Ugaztein, Atxabalta eta Oñati arteko mugan. Ganauak Kurtzebarri mendimagaletik onaino larran ibiltzen die, eta hemen pasetan dabe udie, eta negue horre itxitura batzu dauko erabiltzen dugu, eta itxitura baten ikuiu txiki badau, eta bertan jaten emunaz negue pasetan dago hemen. Zaloina aurrekoa baserrian 15 urte daramatzate terreina arrazarekin lan egiten. Arraza hau gutxi zaindu behar da eta kalitate handiko haragia ematen du. Haragia sortaka saltzen diete zuzenean bezeroei, ohiko bezeroak ia denak. Txien terreinak oindala 15 urtetatik ero jarri zitxu nahitzak ez, guzteta jakon ganau bat salako. Hartu hau bienien desizinue salmenta zuzenien azteko, proba hau bien okela honekin eta oso okela gozu esan. Gero neuk hartu dutenien, bere kautan be asko guztetan jaten arraza bada, hori argi eukidot ez, bertako arrazak zainu inbidiela ez, bertakoa zaintzie gure bau, arrazatatik hasitxe zaindu inbida eta hori horretxegatik egiten du lan horrekin. Abere hauen menditartasuna eta arraza honekiko aspaldiko zaletasuna dira terreina arrazaren aldeko beste zenbait arrazoi. Beiterreini oso animali basora egokitzutako animali bada, oso ondo egokitzen dena, ez? Asko emun barik eta asko lagundu barik urti ondo pasetan dabien ganau edie. Oso importantie da, produzinuen eta txalak urtura eukitxie, eta terreiniek hori emuten dau, bertara oso ondo egokitzuta dauen arraza bada, eta olako arraza zainu inbidi, ez? Egokitzuta zen arrazak ja aprobetxetan daue alik eta hobetuen mendixe, garbitxasune behemut eutzie, eta horretxegatik apostetan dugu negatik. GPS-iekin lana itxen dugu bai, ez? Da oso lagungarri da guretako, estensibuen lan itxen duenez, bestela denpora asko galduko gauke mendixen ganau topetan, da hola GPS-iakin bakigu noa fan, da punto zehatz batera faten gare, eta orduen guretako komodidade oso handixe da. Ibai kazten duen beste arrazako ganadua ikustera etorri gara. Piriniar arrazako ganadua hain zuzen. Bertoko arraza hau ere ezin hobeto egokituta dago gure ingurunera. Ibaik hemengo arrazen alde egin du zalantzarik gabe. Behi Pirinekakin be lana itxen dugu ez, etxien beti onda, haitxak beti danik eukidau, eta gero haitxak eta amak jarraitu egin gero eta Pirineka gehiago fintzen da zea. Da niri be asko guztetan jaten behi bada, behi bat ondo adaptauta dauena ez. Terreinakin batera lan itxeko arraza on bada ez, bakotxa bere sekorrakin eukitzen dugu, ez du mestizetan, eta uste dugu aldouela konpagina ondo bixen manejua. Kasu honetan, txahalak gizendegi saltzen dizkie errapetik kendu ondoren. Zirkulua itxinaian, Ibaik beste gizendegi bat irekiko du Piriniar arrazarentzat.
salmenta zuzenien terrenean okelia komerzializetan dugu, eta dekanta ugitzen terrenean okelia saltzia, eta sakrifikau moruen itxen dugu Pirinaikoa salmenta destetien saltzera. Egisa da, oin ez daukugula azpiegituraik ez, dana gizendu alizeteko, baina etorkizun baten bai gureko aukela guk itxi ez, zirkulu, guk gure txalak guk gizendu, eta guk ematia irteera bat ez, ilusio inguzkun ez, txien jaixotako txalak guk gizenketia. Behiak ernaltzeko Bizkaitik ekarritako zezen bat daukate, baina urteak daramatzate berarekin eta ura ordezteko garaia da. Zezen ez handiegiak nahi dituzte, abere menditarrak izaten jarrai dezaten. Sekor hau, hemen dauku sekor Pirinaikoa, hau adibidez Bizkaiko abeltzain batetik dator. Guk guztetan jakun Pirinaikak behitxik isa die, rustikotxu hauak esango gauke ez, txikitsuak, ondo adaptetan dienak gure larrietara eta gure egokitzapenetara, eta hori ez, bestela zabaitzako zentrotik hartzen dugu, jak olako testaje zentruak dazen aprobetxau inbidi ez, norberan linea jarraitxuta mejoretan fateko, apurka-apurka. Ibai eta bere gurasoak zezenei adarrak ezkentzearen aldekoak dira. Ibairen hitzetan lanbide gogorra da, baina poziturri ere bada. Sektoreak erakarrita sentitzen diren gazteak animatu egiten ditu abeltzain izatera eta aritzera. 18 urteekin argi ikusi nauen bertatik bizitxie gure nagoela, eta apurka-apurka pausuak emuten fanaz, betidanik lagundu dut etxien, gero fanaz responsabilidad gehiago hartzen da, oin arte ez, bertatik bizitxeraino. Ez da munduko gauzaik aberazgarrixena, sekula ez gare aberaztuko hemen, baina oso gauza politxa da ez, lurrak emonikoa aprobetxauta norberak hartzia ez, eta gero lurra jemutie mendixe garbi egotio, eta norbeak gero etxeko okelie, etxien gizendutako okelie jatie, herrixen saltzia, zuk sortutako produktu hori, hori da oso gratifikantia da personian dako, eta hori ez, gogorra da, ez da munduko gauzaik errexena, eta egunen baten ostixi hartzen hartuko guztetan jakuna itxen, eta hori hemen jarraitzuko baldan bitxartian. Lehen sektorearen belaunaldi erreleboan parte hartzen duten gazteetako bat dugu Ibai. Gure herriko lehen sektorea erakargarria izatea ezinbestekoa da sektorearen etorkizunerako. Euskal Sagardoa jatorri izeneko ekoizleak buru belarri dabiltza sagarrak biltzen, horixe baita hurrengo urteko sagardoak egiteko erabiliko duten lehen gaia, noski. Irungo Ola sagardotegian, bilketa kanpainan gogor hasi baino lehentxiago, lehen sagar partidak ekarri dituzte upategira. Sagardotegietara egin ohi dituen bisitaldietan, Unai Agirre, jatorri izenaren ordezkaria, Olara hurbildu da. Eta han bertan esan digu, aurten sagar gutxiago bilduko dela, aurtengo eguraldiaren ondorioz eta alternantziaren ondorioz. Bueno, aurten ezurtea tokatzen da, ezurtea tokatzen dena sagar gutxio izaten dugu, hoi bagenekin, orduan kalkulatzen dugu, 160 gutxigo izango dugu arten, usta txikigoa da, eta sagarrai dagokionez, ebi asko iten nahi du, horrek esan nahi du, sano dago, batetik sagarra, bestetik grado alkoholikoa lehen urtekoan antzekoa dauka, ez daka oso altua, baina bai taninoz eta bai azidoz, ondo kargatuta datoz sagarrak, orduan izaerako sagarra izango dugu, baino, iaz baino desente gutxigo. Bai, bueno, normalean gutxidan urtean esate du beti izaera hondigoko sagardoak izaten diala, taninoz kargatu xeago etortzen dalako sagarra, oraindik goizetxo da azaltzeko ze sagardo izango dugun, baino gutxi gora bera esan genezake, aurrerago baieztatuko bade gure, lehen urte baina izaera hondigoko sagardoak izango ditugula, bai kolorez eta bai taninoz. Ola,
13. mendeko burdinola zahar batean dago. Horma zaharrek bere horretan iraundute gaur daino. Eider Bengoetxea Olaren lekukoa hartzen hasi da eta sagardotegia aurkeztu digu. Irunen gaude, Meak auzoan, Ola sagardotegian hain zuzen, eta gure auzoa oso auzo garrantzitsua izan zen, garai batean Arantzateko jauntxoarena izan zelako eta burriola bat eukizuelako gaur egun sagardotegia den tokian. Ondoren, 1989 urtean, gure familiak restauratu zuen eta sagardotegia bihurtu zen. Lurrera eroritako sagarrekin zukua egin eta jarraian pasteurizatu egiten dute, gero eta gehiago kontsumitzen den produktu honen iraungitze data luzatzearren. Bain egiten ari garena da pixka bat, sagar zukua, aprobetxatzen dugu sagardoa egiteko kanpaina hasieran gaudela eta lehenbiziko erortzen diren sagar horiekin izaten direla normalean gozoenak, horiekin zukua egiten dugu. Prozesua da, azken batean, zuku hau pasteurizatzea, 80 gradutan pasteurizadora makina batean sartzen dugu eta modu honetara bakteriak eta bere lebadurak moztu edo hil egiten dira eta fermentazioa eteten dugu. Orduan gero, zuku hau posible dugu edan 2 urteren barruan inungo alteraziorik gabe. Sagarrak heldu arte utzi behar dira adarretan, baina arbolan usteldu gabe noski. Urduritasun eta ziurgabetasun handiko egunak dira. Sagarrak oraindik ez dauka bere azukre puntua, guk nahi dugun azukre puntu hori. Gehien bat, loraldia oso luzea izan delako aurten. Udaberria eta udara hasieran ere oraindik sagarrondoak loretan zeuden eta orduan sagar batetik bestera desberdintasun handia dago bai tamainoan eta bai madurazio puntu horretan. Oraindik sano dago zuhaitzean, ez dira erortzen eta horregatik astiro goaz. Egun batzuk geroago, Olan berriro, Iñaki Bengoetxea eta Javier Irastorza Sagastietako batera joan dira bilketarekin hasteko. Lantalde gehiago daude beste lursail batzuetan banatuta, traktoreek sagarrak noiz zamatuko zain sagardotegira eramateko. Sagarra biltzeko Iñakik eta Javierrek agaz jotzen dituzte adarrak. Metodo tradizionala da, oso ohikoa inguru hauetan. Momentu nahiga tradizionalak erara, astindu, aigea baita ere kizkilakin biltzen, otarriakin, ikusten zuen bezala, eskuz, banan, hoi da, beti izautu duguna, baino baita ere aigea teknologia berria probatzen. Bai sareakin, gero arrantzali bezala rekogedorakin bildu, eta, pixka bat erresten lanak, ez? Zertikan eskulana gero eta jende gutxio dago, eta egia da, nekieri aldeintare eguna pasteko nekatu jengela. Sagarrik helduenak lurrera erortzen dira, eta kizki baten laguntzaz saskira doaz. Trebezia behar da. Banan, hau da hitze batekin egiten dena makil batian, oso komodua da biltzeko, praktika pixan muñeka, ez da indarreko lana, muñekan lana da. Hori demorakin hartzen da, ez da zaila. Eta egia ezan, era ontara, goe terreno malkartzuak eta nolez ditugun denak gain lauak, biltzen saiatzen gehola. Eta, nahiko garbi eta ondo biltzen da sagarra, nahiko ez oso ondo, garbina. Sagarrasko berez erortzen da lurrera, eta beharrezkoa da azkar biltzea usteldu aurretik eta belarruzaina hartu baino lehen. Astero pasatzen dugu sailati saila, eta lurrin dagoen zaharra,
segun ze igual diren freskoa badago, ez badago euski berorik irauten du oso ondo. Guk astero pasatzen ditugu, eta aste honetan jaigea ikuitu bat eman, eta, bueno, errexeroitzen dena bota, eta biltzen. Bigarren pasara dugu, eta 3-4 pasaratan azkenekoak ja bukatzen dugu. Holan, eskualdeko barietate tradizionalak erabiltzen dituzte, sagar txiki eta mingots bat barne, zaporea zuzentzeko balio duta. Hemen ditugu barietate desberdinak, baditugu mozoloak, batzuloak, urtebi handia eta txikilare bai. Eta gero moko eta arantzate korretora bezala, txikila da, minio mikatza. Eta behar du maliko ordez, korretora, sagarra pixkat behar du, ne ustez. 12 erdi bat barietate ditugu hemen gutxi gora bera, eta uste dut nahiko badiela asko gehiago gabe sagardo bat egiteko. Sagaztiak zaintzeak kalitatezko produktu bat lortzen laguntzen du sagardo ona egiteko ezinbestekoa dena. Landare estalkia babesteko ardiak erabiltzen dira besteak beste. Ikusten zuen bezala belardia berde eta tamainian dago belarra, ardik ibiltzen dugu urte guzin, arbola handia die, frankoak, eta baituzte 28 urte arbolok, eta aurren hasi nintzen arbolak aldatzen, eta materia prima hemen di behar dugu, urte guzin lanien hemen aizen geha, eta oneri begira duten geha, bestela ez dugu sagardoak egiteko modurik. Sagarrondoetan, neguko inausketaz baliatzen dira, arbola indartzen laguntzen baito. Iñakik bilobei utzi nahi lizkieke ark berak landatutako fruta arbolak. Ikusten da arbol indarrekotilak, imaketak egiten dugu neguan arbola indarri neoteko, badago sistemak bain berdean emateko ostoan, udaran, baina hori da arbola espadugu onditzien nahi. Ni berriz nau inporta arbolak aporte ondiko diok, frankoa esan edo makatzak intxertatuak, ikusten da txertu nundi dien, eta arbolak bigorosidade ondikoa die. Orduan arbolak nahi tente indarri emantentzia, nik izautut jo nea txonak aldatutuko arbolak zutik eta aitetik jaten ikasi nuen, eta sagardu egiten, eta nahi dut, nire bilobak ere izautzia atxonak aldatuko arbolak zutik eta zer egiten zuten. Sagar pila hau, olanekin estaltzen dute eguzkiak sagarrak onda ez ditzan. Garbitu eta hautaketa maitik pasatu ondoren, gaur bertan sartuko dira dolarean. Hemen ikusten zen sagarra hau, asteburua tapatu eta itzali neuki dut, bizka bat irabasteko azukrea eta abar, eta gaur ja hasiko gea prentsatu, garbitu, selekzionatu eta prentsatzen, matxakatuta. Ja kupelate jongo da, dekantatzea, eta laiztera hasi behar du, hasi ez dugu demasko galtzeko. Hola, teknika ekologikoak erabiliz prestatzen hasi da bere sagardo jatorri izendunak. Jatorri izeneko beste sagardotegiak ere lan bera egiten ari dira norbere berezitasunekin. Marka bakoitzak bere nortasuna du, baina guztiek eskaintzen dute gauza bera, kalitatea. Berrikuntza eta modernotasuna mendeetako balio tradizionalekin uztartzen jakindu Euskal Herriko sagardo munduak.